Kaixo, nire izena Ibon da eta erdi mailako tutorea naiz. Eta nik azalduko dut apur bat zertan datza hau. Diapositiban ikusten duzuen moduan, kurtsoa bi kurtsotan zatituta dago. Bai? Lehenengo mailan apur bat, ardatz zentrala erdiko makina izango da. Horrek esatea nahi dau, dana, tailer inguruan joango dala. Makinak ikasiko zuen erabiltzen. Horretarako beste hainbat modulo beharko dugu. Adibidez, marrazketa, goixan daukozuena, ikusteko, zer egin behar dugun. Metrologia, dala behian ezkerrian daukozuena, apur bat jakiteko zera neurtu eta jakiteko pieza ondo ero gaizki daon. Eta erdian behian eskinan ikusiko zue, kontrol orri bat, bai? Hori da, prozesu orri bat jakiteko, piezak, zela egin behar dien, bai? Horre dena batera, ipintzen baditugu, irtengo da lehenengo maila. Ingelesa eta sistemaz, gehitzen botu, hori izango da ardatz guztia. Ikusten duzue gauzarik importantiena tailerra dela, beraz, praktikotasuna lantzen dugu hemen, bai? Hola, mi nombre es Ivonne y os voy a enseñar un poquito en qué consiste el grado medio. Como veis en la diapositiva, el módulo está dividido en dos, primero y segundo. En primero, el eje principal sería la máquina que veis en la diapositiva, en la posición central. ¿Sí? Todo gira alrededor de la máquina, pero para poder andar en la máquina tenemos que usar o aprender otros módulos. Dibujo, para saber qué vamos a mecanizar. Metrología, que sería el dibujo que está abajo a la izquierda, para saber cómo se mide esa pieza, para saber si está bien o mal. Y en el centro abajo, una hoja de instrucciones, ¿sí? O un proceso, para saber qué pasos tengo que seguir para hacer esa pieza. Como veis, todo es muy práctico. Intentamos que sea lo más práctico posible. Y todo gira alrededor del dibujo central, que sería la máquina o el taller. Si a eso le sumo inglés y después sistemas, pues serían las asignaturas que hacen el ciclo medio. Ahora pasaremos a segundo. Orain bigarren maila, azalduko dut, bai? Bigarren maila azaltzeko, oso importantea da, lehenengo mailan, hartu ditugun, ezagutzak, bai? Horre danak aplikatuko ditugu bigarren mailan. Nun aplikatuko ditugu? C N C-ko moduloan, bai? Derrigorrezkoak dien, marrazketa, metrologia, prozesu orria bigarren mailan, ez dira azaltzen eta C N C-ra heltzen ganean beharrezkoak dira. Aldi berean, beste teknologia batzuk be ikusiko ditugu, erosioa eta artezteko makina, bai? Horre danak, juntauta bigarren maila egiten dugu eta hori gehitzen diogu, modulo transversala. Horre danak, gaindituta gero, ja, L P-tara joango ginen, ero praktiketara joango ginen, eta horrekin ja, etarako ginoan, ziklo osoa. Como he dicho en euskera, los conocimientos básicos adquiridos en primero son muy importantes para poder llegar a segundo, ya que dibujo, metrología y demás asignaturas no se explican en segundo y son necesarias. ¿Dónde? Pues en la aplicación del CNC, ¿sí? Ahí os vamos a enseñar a utilizar las máquinas de CNC. También vamos a ver otras tecnologías como la erosión o las rectificadoras. Sumando a esos módulos los módulos transversales, digamos que terminaríamos con el ciclo de grado medio y iríamos a las prácticas. Y con todo eso ya conseguiríamos el título. Esan beharra dago be bai, erdi maila guk, ahalegintzen gala ero da ziklo bat nun, egiteko ziklo bat da, ero lan egiteko ziklo bat da, eta ez hainbeste ikasteko ziklo bat, bai? Tailerra, marrazketa horre danak die lan egiteko zikloak, bai? Hay que indicar también que el ciclo de grado medio, consiste más en ser un ciclo práctico, más que de estudio, ¿sí? Intentamos que sea práctico, pues el taller, el dibujo son asignaturas, control numérico son prácticas que hay que hacer, más que de estudio. Y con esto, termino la explicación de grado medio. Orain, bigarren maila bukatzear dagoen, ikasle batek azalduko zue, eren esperientzia. Ahora, un alumno que está terminando segundo os va a explicar un poco sus experiencias. Kaixo, Nagore naiz, Miguel Altunako ikaslea, erdi mailako mekanizatu taldekoa, eta nire esperientzia kontauko zuet. Aurten 36 urte beteko ditut eta 16 urtekin ostalaritza munduan sartu nintzen batxilergo ikasketa bukatu barik, utzita. Orduan, 18 urte ostalaritzan lan egin da gero, nire bizitza kalitatea hobetzeko momentua zala pentsau neban. Ordutegixak, asteburua, gauza horre danak hobetzeko. Horretarako, industria mundura bideratzeko Miguel Altuna dauzkan aukera desberdinak aztertu nitxuan. Bi aukera neuzkan erdi maila ziklo batetik hasi eta goi mailako ziklo batin, edo prueba acceso egin eta gero goi mailako ziklo batera pasa. Nere kasuan erdi mailako ziklotik hastia egokixena izango zala pentsau neban. Baina gero, erabaki zailena heldu jate, ze ziklo aukeratuko dut? Ba, zelan Euskal Herrixan, daukagun industria gehixena, mekanizatuak lotuta dagon, mekanizau aukeratu neban. Eta holan hasi zan nere abenturia Miguel Altuna zuhitxik. Mundu berri bat izan da niretako. Egixa esan, kriston esperientzia izan da, bai lehenengo urtia tailerrian torno eta fresa konbentzionalekin, eta baitxa, gelan taldeko lanekin. Bigarren urtean kontrol numerikoa ikusi dugu eta oso oso interesgarria iruditu jat. Bigarren urte horretan duala itxeko aukera heltzen da eta duda barik duala itxera animau nintzen. Duala ekaina erdialdian hasi zan eta nere kasuan Bergarako Metagra enpresak eman sostan aukera nere ikasketa konplementatzeko eta kriston esperientzia positiboa izan da niretako. Zoritxarrez, pandemiak gure plan guztiak txintxilik laga ditu, baina bueno, 2020, 2021 bateko ikasturtean matrikulatzeko prest nago berriz. Animau eta ez pentsau berandu dala, eta nahi bozu aldozu. Ondoren Iratik azalduko duzue goi maila. Ahora a continuación vendrá Irati y os explicará el grado superior. Kaixo, ni Irati Elgarresta naiz, Miguel Altunako irakaslea, eta Ibonek erdi maila aurkeztu dizuen bezala, ni goi maila aurkeztuko dizuet. Ziklo honek zuen formazioa handitzeaz gain, lan eskaintza gehiagotara hautatzeko aukera emango dizue, eta erdi mailakin alderatuz, metodologia aipatu beharko genuke. Eta ze metodologia erabiltzen dugu hasieratikan, eta talde lanen bitartez erronka jorratzen ditugu. Ahora os voy a explicar el ciclo de grado superior, en qué consiste. Ibon os ha explicado el grado medio y este ciclo os va a permitir, aparte de poder ampliar vuestros conocimientos, poder acceder a mayores ofertas de trabajo y en lo que se distingue de grado medio sería, que la metodología que utilizamos. Utilizamos la metodología de ETHAZI desde el principio y consiste en trabajar mediante retos de manera grupal. Ondorengo irudian bi kurtso hauetan zehar landuko dituzuen moduloak ikusi ditzakezue. Ezkerraldean modulo horietaz gain laneko prestakuntza eta orientabidea ere sartuko litzateke eta eskubikaldean berriz bigarren mailako moduloak ikus ditzazkezue. Horietaz gain enpresa eta ekimen sortzailea eta ingelesa sartuko lirateke. En esta imagen podréis ver los módulos que vais a cursar durante los dos cursos de ciclo superior. En la parte izquierda veis los módulos de primer curso y a esto habría que añadir formación y orientación laboral, y en la parte derecha veríamos los módulos que vais a poder trabajar en segundo curso. Aparte de esos módulos que aparecen en la imagen, deberíamos de añadir empresa, iniciativa emprendedora e inglés. Ondoren, guk landutako erronken bideo bat ikusi ahal izango duzue. A continuación podréis ver los retos que hemos podido trabajar durante los últimos años. Hurrengo irudietan, azkenengo urteetan jorratu ditugun erronken adibide batzuk ikusi ahal izango dituzue. Komentatu bezala ETHAZI metodologiaren barruan landutakoak izango lirateke. A continuación podréis ver el resultado de los diferentes retos que hemos llevado a cabo durante los últimos años. Como he mencionado antes, estos son los retos que hemos planteado durante estos últimos años dentro de la metodología ETHAZI. Erronkak aurrera eramateko gela bereziak erabiltzen ditugu eta hurrengo bideoan gela berezi hauek eta ikastetxeko instalazioak ikusteko aukera izango duzue. A continuación, en el siguiente vídeo podréis ver las instalaciones de nuestro centro escolar. Eskola honek duen berezitasun bat, 4.0 tailerra izango litzateke. Aurten estreinatu berri dugun ikastetxean 4.0 tailerrarekin lotura duten hainbat gauza erabiltzeko eta ikasteko aukera izango duzue. Adibide moduan biltegi adimentsua edo makinak logeatzeko sistema izango lieke. Este año hemos estrenado edificio nuevo y dentro del taller 4.0 podréis aprender y utilizar, por ejemplo, el almacén inteligente o el nuevo sistema de logueo de máquinas, entre otras novedades. Azkenik, aipatu beharra dauket eskaintza partziala ere edukiko lukela eskola honek. Eskaintza honen iraupena 3 urtetakoa izango litzateke eta aukera ematen dizue lanean zareten bitartean, ikasten egotea. Debo mencionar también, por último, la oferta parcial que ofrece este centro, en el que tiene una duración de 3 años y podréis compaginar los estudios con el trabajo. Bukatzeko, eskola honetatik pasa diren ikasle batzuen iritzia ikusi ahal izango duzue. Para terminar, podréis ver los testimonios de alumnos que han pasado por este centro. Es porque a raíz de estudiar un grado medio, luego iba a coger la base para el superior, que en verdad lo que quería era estudiar un superior, entonces me convenía estudiar un grado medio antes para coger la base. Erreferentzia ona nezken, zentro onak, eta bueno, baita egia esan eskola berri irekitzeko zala enteratu nintzen, eta arrazoi handi bat hori izan zen. Es trabajar en grupo e implicarse al 100%, para sacar el trabajo hacia adelante. Muy buena, porque yo pensaba que era bastante necesario para poder encontrar un trabajo mejor o poder subir peldaños en el que tenía y en principio no pensaba que podría sacar por la exigencia de horarios, pero al final lo saqué y vi que era posible y muy bien. Ba hoxe, eskerrik asko errateagatik eta ea laster elkar ikusteko aukera daukagun. Gracias por conectaros y espero poder vernos pronto. Gracias y adiós.